etorri gara gaur Iruñerriko etxebizitza sindikatu sozialistatik, arituko etxebizitza sindikatutik eta PA Berriozarretik. Goiz-goizetik ibili gara hemen Burlatan Meriem eta bere bi txikien etxegabetzea gelditzeko. Goizeko 6etan geunden hemen, goizeko 7etan azaldua Polizia Nazionala, bortizki eta kolpeka atea gaitu etxeko portaletik, moztu kalea dena, 10etan edo itxi denean komitiba judiziala tensio momentu bizi gara, eta Polizia Nazionalak bortizki gas pimienta erabiliz hainbat lagun erre eta zauritu ditu. Etxegabetzea exekutatuta, Meriam eta kide batzuk udaletxera etorri dira. Hemengo arduradunek politiko batzuekin hitz egitera, eta gainerakook, hemen babesa adieraztera etorri garenok, okupazio simboliko bat egin dugu udaletxean, presioa sartzeko. Izan ere, etxegabetze egunera heldu gara eta ez dago alternatiba erreal bat mahai gainean. Orain ere, esan digute gizarte zerbitzuekin, ea zerbait ateratzen den, baina benetan ez dakigula ze baldintzatan bizi beharko duen orain Meriamek bere bi seme-alaba txikiekin. Hor nabarmentzekoa da, bai Burlatako udalak, bai Nafarroako gobernua osatzen duten alderdiek etxebizitza legea Espainiar Estatuan, moratoria eta horrelako legeak sustatu dituztela, eta lege horiek diote etxebizitza alternatiba bermatzeko eskumena, udalena eta instituzio autonomikoena dena, horrelako etxegabetze prozeduretan. Eta gaur-gaurkoz, esan bezala, etxegabetze egunean bertan eta etxegabetzea exekutatuta ez dago benetako alternatiba erreal bat mahai gainean. Eta hori da jendearen bizitzarekin jolastea, jendea kondenatzea sekulako ezin egon batera, oraintxe horretan Meriamek ezakilako zer izango den bere etorkizuna. Badirudi hoteleko logela bat izan daitekela, baina ez dakigu ez da ze baldintzatan, zenbat denborarako, ze parte ordaindu beharko duen, ze kasu hauetan parte bat ordaintzen dute instituzioek, bestea familiek, eta egoera horretan gaude. Espero dezagun, presioaren bitartez etxebizitza alternatiba hori hobea izatea lortzea, guk borrokan segituko dugu.